Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Egun ez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 20 dugu, asteartea eta gaurko elkarrizketan zer dugu, Ainhoa? Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon, gaurkoan Cristina Alfaro dugu, Gaztelan Fundazioko kidea dena eta fundazioari buruz hitz egingo digu. Oso ongi, ezagutuko dugu hobeto, ez? Fundazio orduan gaurkoan. Bai. Primeran eta gaurkoan zaratak tartean festa arituko gara, izan ere kiriketan tartean gaurkoan Azpilagainako jaiak hobe ezagutzeko aukera izanen dugu. Egunero bezala, has gaitezen efemerideekin. 1857 urtean, Britainia Handian, Alejandrina Victoria Erresuma Batuetako eta Irlandako erregina bezala koroatu zen, eta Victoria lehenengoa bezala ezagutzera pasa zen. Hori dela eta aro Victoriarra hasi zen. 1867 urtean, Estatu Batuetan, Andrew Johnson presidenteak Alaskako territorioa erosi zien errusiarrei, bere herrialdeko estatu berri batean bihurtuz. Orain, goazen eguneko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexi dira gaurko egunak utzizkegun albisteak. Honako albiste hauek utzizkigu gaurko egunak. Hasteko Nafarroako Parlamentuak Altsasuko gazteen kartzelaldia baliogabetzea eskatu du. Gazteei babesa agertzeko Foru Parlamentuak adierazpen instituzionala onartu du. Eta Baztanen Lekarozko aroztegia proiektuari bide eman dio auzitegiak. Sustrai erakuntzaren helegitea atzera bota du Nafarroako auzitegiko administrazioarekiko auzitegiak, izan ere epailearen ustez egitasmoa udalerriz gaindiko eragina duen plana behar bezala justifikatuta dagoela ondorioztatu du. Eta Lekarozetik mugitu gabe, orain aste batzuk gazte batzuk okupatu zuten abeltegia eraikina edo hizkuntzen murgiltze zentroa hustuarazi du foruzaingoak. Abiadura handiko trenak sortuko duen txikizioa salatu asmoz, pintaketa erraldoia egin du mugitu taldeak. Eta aurrera eginez albisteekin, Nafarroako gobernuak eta Euskaltzaindiak lankidetza hitzarmena sinatu dute 2017 urterako. Burlatan, bikotekideari labana batekin eraso egitea egotzita atxilotutako gizona kartzelan sartu dute. Eta Iruñeko San Ferminak jai eremu zabalagoa izanen dute aurtengoan, adin eta gustu guztientzako prestatutako 425 ekitaldi ofizial izango dira urten. Eta San Ferminekin lotuta, Iruñeko alkatea aurtengo San Ferminetako txupinazoa botako duten hautagaiekin elkartu da. Gogoratu, hortzegun honetan bukatzen dela botoa emateko epea. Eta gaurko albistekin bukatzeko, Jon Maia bertsolariak berriak jaio ginen izeneko liburua aurkeztu du Katakraken. Eskerrik asko Aitziberri Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diarioen Navarra. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, terrorismoak berriz ere airean jarri ditu Paris eta Londres. Musulman bat hil dute, kotxe harrapaketa batean eta autobomba bat lehertarazten saiatu ziren Campos Eliseoetan. Bestalde, kontu gehiago, Londreseko sutea eta gero beldurri gabe Nafarroako dorreetan, Nafarroan 10 solairu baino gehiago dituzten 200 eraikuntza daude eta suhiltzaileak lanean ari dira suari aurre egiteko neurri bereziekin. Hortxe argazkiko protagonista ikusi dezakegu gaurkoan, Basoko dorreko 17. solairuan bizi den Luis Gutierrez. Eta bukatzeko, beste albiste bat nabarmenduko dugu, Elena Otxoak irabazi du Europako kazetaritza saria. Aurrera egin dezagun Diarioen Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian epaiketa kontuak, zoru klausuletan espezializatua den epaitegiak 110 eskakizun jaso ditu 15 egunetan.
ezinegona Nafarroako Auzitegi Gorenean traba orokorragatik. Eta gaurko argazkiko protagonistak hortxe ikusi ditzakegu erdialdean, Histerriak eskola berria dauka, 2,5 milioi euroko inbertsioa duen eskola berria 100 ikaslek estreinatuko dute. Histerria abesbatzako kideak ikusi ditzakegu argazkian. Bestalde, Osasunako bazkideek Frank Kanalen soldata galdetu dute, baina ez dute erantzunik jaso eta hortxe prentsa agerraldiaren argazkia dugu. Bukatzeko San Fermin kontuak, izan ere Iruñeko jaietan 425 ekimen izanen dira, 1,18 milioi euroko aurrekontuarekin. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, Lerroburu nagusian Europako Batasunetik ateratzeko prozesuan harrapaketa islamofoboa Londresen. 2. erasoa izan da 3 hilabetetan, hildako bat eta 10 zauritu eragin dituena. Eta honekin meiren exekutibaren desoreka areagotu eginda. Gaurko argazkiko protagonista Generalitateko presidenta eta Inigo Urkullu ditugu, aldeak egindako bileraren kontaketan bertan ere argazkian Urkullu eta Puigdemont ditugu, lehen esan dizugun moduan, eta Hiperkor supermerkatuaren aurka egindako atentatuaren biktimen aldeko ekitalian parte hartu aurretik ordubeteko bilera izan zuten atzo. Eta beste elkarrizketa bat nabarmenduko dugu, beko aldean Leila Slimani idazleari elkarrizketa egin diote, hauxe diote bere adierazpenek nobelagile guztiek idazten dituzten gertaerak ulertzeko bete beharra dute. Aurrera egin dezagun berri egunkariarekin, azalean gaurkoan Hiperkor 30 urteko arrasto sakona, eta jarritako bomba bat lehertuta 21 pertsona hil ziren Bartzelonako saltokian, atzo 30 urte, ekitaldi batean oroitu dituzte Bartzelonan berten. Generalitateko presidentea txistuka hartu zuten entzule batzuek eta ekitaldiaren omenaldiaren argazkia ikusi dezakegu goiko aldean. Beko aldean eta argazki batez lagunduta baita ere, Bruselaren erritmoan Londres eta Brusela hasi dira Brexita negoziatzen. Eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik Aroztegiako enpresen alde egin du epaileak helegitea atzera botata. Eta bukatzeko Londresen gizon batek hainbat musulman auto zarrapatu ditu eta bat hil egin da. Joan gaitezen Euskal Herri Erratiko Lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Aroztegiaren aurka sustraik jarritako helegitea atzera bota du epaileak, bestetik Zaldikoak eta Kilikiak euskaraz zirikatu nahi eta bideo bat ikusteko aukera dugu, eta bukatzeko Abeltegia hutsarazi du Foruzaingoak eta horren erakusle diren argazkiak ikusi ditzakegu. Goazen aste hontako agenda ezagutzera. Gaur Euskadiko Orkestra Sinfonikoa disfrutatzeko Gaur Euskadiko Orkestra Sinfonikoaz disfrutatzeko azkenengo eguna da. Ekainak 20, 8 Baluarte jauregian. Jardunaldia, errefuxiatuaren egun internazionala, errealitate berrietarantz, errefuxiatuak lagunduz izenburuarekin, gaur goizeko 9:00 arratsaldeko 6:30 arte, errefuxiatuen inguruko jardunaldia. Doako sarrera, inskripzioa aurretik beharrezkoa da. Gurutze Gorrian. Sanferminetako kartelen erakusketa. Uztailaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da. Zibibox Kondestablean. Burlatako jaiak. Asteburu honetan ostiraletik igandera burlatako jaiak izanen dira. Ekintzak, musika, herri kirolak, txistorradak eta nola ez, San Juan sua, besteak beste. Melendi kontzertua. Burlatako jaien barne, larunbatean, Melendiren kontzertua izanen da. Sarrera 28 euro. Larunbatean, ekainak 24, 10:00 El Soto Kirol instalazioetan. Orain Larraitz, Iruñerriko udaletxetako albisteekin jarraituko du.
Ekainak 20 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Festa beste egune batzuetara hedatuko da eta adin guztietako pertsonek parte hartu ahal izateko moduko programazioa egonen da Sanfermin hauetan. Aurten, udalak argitaratu duen programak 20. mendeko Sanferminak irudikatu dituzten hainbat artista ezagunen ilustrazioak eta binetak biltzen ditu. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak ekainaren 28ko LGTBI egunaren ospakizunetan parte hartuko du, egunean bertan hortzadarraren bandera jarriko da eta zebrabide bat margotu eginen dute kolorean hitzekin. Atzo arratsaldean berriz hiritar parte hartze organu nagusia eratu egin zen, hiritarren parte hartzearen inguruan hausnartu eta bilduko duen behatokia izanen da. Eta bestalde 11ren 5 milioi kupoiek zapigorria jarriko dute Sanferminak ospatzeko, ekainaren 22tik aurrera lortu daitezke kupoi hauek. Bestalde hiri ekologia behatokia gaur bilduko da eta interesdun ororentzat irekita egonen da, arratsaldeko 6:30 izanen da hitzordua ingurumen heziketa museoan. Bestalde Herripagaina Beloso eta Bidezarren gaur egin behar zen auzo foroa suspenditu egin da. Joan gaitezen Berrebeiti aldera asteartero egiten dugun moduan. Oteizako jaiak ospatuko dira asteburu honetan, ostiralean hasi eta igandea bitartean egitarau zabala izanen dute. Bestalde udako ordutegia Berrebeitiko liburutegi publikoan, ekainaren 15tik irailaren 14 goizeko 8:30 eguerdiko ordu biterdietara irekita egonen da. Berrebeitin ere euskara ikasteko diru laguntza deialdi publikoa argitaratu dute 2016-17 ikasturteari begirakoa eskaerak egiteko epea irekita duzue. Eta joan gaitezen oraingoan Berrebeititik Berriozar aldera, helduen formazio ikastaroari dagokionez 2017-18 ikasturtean gaztelania ikasteko etorkinei zuzendutakoa aukera egonen da, izen emateko epea ekainaren 15tik abuztuaren 25 bitartean. Kontu gehiago Berriozarren, udaleko aurreskolan matrikula egiteko epea ekainaren 19tik 23ra daukazue. Eta bestalde 2017-2018 udal ikastaroei begira, kultura arloetan izen emateko ekainaren 19tik 23ra izanen duzu epea, berdintasun arloan ekainaren 19tik 23ra ere, eta adinekoen ikastaroetan irailean izanen da inskripzioa. Aurrera egin dezagun Berriozarrekin 2017ko jaietako kartel lehiaketaren emaitza erabaki du epaimahaiak, aurtengo irabazlea Gorka Argandoña izan da Berriozar bizia izeneko lanarekin. Eta bestalde urtero bezala martxan jarri dute irudi bat bazterkeriatik berdintasunera izenburua duen argazki lehiaketa lanak aurkezteko epea ekainaren 12tik 23ra izanen duzue. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, 2017ko abuztuko jaietako kartelaren herri hautaketa izanen da ekainaren 20tik 30ra. Eta bestalde aurrekontu parte hartzaileak izanen dira Burlatan ere 75.000 euro bozkatzeko aukera egonen da, proposamenak ekainaren 27an egin behar den herri batzarrean aurkeztuko dira eta ekainaren 30an eta uztailaren 1ean aurrez aurreko herri bozketa bidez kudeatuko dira. Eta bestalde, 2017ko abuztuko jaiak txupinazao jaurtiko duen pertsona edo entitatearen hautaketa eginen da, aurten proposatutakoa emakumezkoa edo hau bermatzen duen kolektiboa izan beharko da, Burlatakoa den eta erroldatua dagoen edozein pertsonek edo entitatek proposatu ahalko ditu hautagaitzak 2017ko ekainaren 30 bitartean. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan ekainak 20 giro eguzkitsua orokorrean Nafarroa osoan. Arratsaldean bero hodeiak sortuko dira eta hegoaldeko haizea ibiliko da.
Temperaturari dagokionez, berdintsu mantenduko da. Iruñe aldean eguna hodei gutxirekin hasi den arren, arratsalde gauean bero hodeiak ugarituz joango dira. Hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da eta 33ko maximak eta 18ko minimoak izango dira. Era berean, Baztanen zerua hodei gutxirekin egongo da, baina egunaren bigarren partean bero hodeiak agertuko dira. Hegoaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, 30 eta 19 gradu arteko balioa utziz. Bihar, Iruñaldean zerua goi hodei batzuekin egongo da, baina arratsaldean bero hodeiak sortuko dira zaparrada txiki eta trumoitsuak botatzeko posibilitatearekin. Baliteke txingorra egitea eta ekaitz guneetan haize bolada gogorrak izan daitezke. Hego haize ahul-bizia ibiliko da, iparraldera egingo duena eta ahulduz joango dena. Temperaturari dagokionez, maximoak zertxobait jaitsiko dira. Bihar Baztanen zerua hodei gutxirekin hasiko da, baina egunaren bigarren partean bero hodeiak agertuko dira. Arratsalde gauean zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak eman daitezke txingorra egiteko posibilitateekin. Hego haize ahul-bizia ibiliko da, gero iparraldera egingo duena eta temperatura maximoak pixka bat jaitsiko dira. Eta magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, gaurkoan elkarrizketa bat, ezta? Ainhoa? Bai, Kristina Alfaro dugu, Gaztelan Fundazioko kidea eta fundazioari buruz hitz egingo gaituena. Osongi, eta bestalde batetik gaurkoan zaratak tartean kiriketan izanen dugu, Iruñeko Azpilagaina auzoko jaietara joanen gara.